Hego Euskal Herria bihar asteazkenarekin hasiko da 5 eta 11 urte bitarteko haurrei koronavirusaren kontrako Pfizer txertoa ematen adin handineko haurrek eta egoera bereziak dituztenek izango dute lehentasuna. Familiek SMS bat jasoko dute Osakidetzaren bitartez hitzordua eskatzeko. Txertoak pixkanaka emango dira 11 urteko haurrengandik hasita eskura dagoen dosi kopuruaren arabera. Nafarroan txertoa landa eremuetan ematen hasiko da eta biharamunean Iruñean eta eskualdean kasu guztietan eskolatik kanpo izate aurrik ikusten da. Aldiz, Lapurdi, Zuberoa eta Nafarroa berean gehiago itxaron beharko dute 5 eta 11 urte bitarteko haurrek. Gabriel Attal gobernu frantseseko bozeramaileak aste honetan esan duenez, datorren abenduaren 20tik aurrera irekiko dute haurrak txertatzeko aukera horretarako prestatutako zentroetan eta hilaren 27tik aurrera farmazietan ere txertoak jarriko dituztela aurre ikusten du gobernu frantsesak. Arratsalde on guztioi, aurren txertaketaz gain Izurriarekin lotuta Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak onartu egin du Eusko Jaurlaritzaren eskaera. Covid ziurtagiriaren erabilera eremu gehiagotara zabaltzeko eskatua zuena. Ostalaritzako eremuetara, zentro soziosanitarioetara eta azar etxeetara ere zabaldu da Covid ziurtagiriaren erabilera. Beti ere azken 14 egunetako intzidentzia tasa 1.000 biztanleko 300 kasutik gorakoa bada. Kirol instalazio irekiei eta antzekoi dagokienez aldiz, atzera bota du Badauo Maior Ikerbaskeko ikerlaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa, gaur eguerdiko magazinan eta halaxe aritu da ziurtagiriaz. Bueno, badakigu birus honi aurre egiteko ahal eta neurri gehien jartzen badira ekidituko dela, bere edapena. Baina, hori esan da ere, badakigu ere txertatuok ez degula guztiz ekiditzen kutsatzeak eta orduan hor ere transmisioak badirela, orduan badauzka arista ezberdina honek. Bestadetik, uholdeen ondorena pairatzen ari dira Nafarroako hegoaldeko hainbat herritan, gainera lurraldeko lehendakariak aurretiaz iragarri bezala hondamendi eremu izendatu dituzte uholdeak hartutako lurrak, orain Patzuergo eta Aseguru etxen zain dira bizilagunak. Urak hasiak dira erretiratzen, Mantxo azken egunetan hartutako eremuetatik. Betiko bidera itzultzen hasiak dira ibaiak arazoa baina, hasi besterik ez da egin herriberako herritar askorentzat. Hasierako ikara pasatutan, kezka eta etxipena nagusitu dira, Nafarroako hainbat herritako bizilagunen artean agerian gelditu baita, uholdek eragindako triskantza. Telefonoari txatxita eman dituzte 3 egun eta beste horren beste gau, larrialdi zerbitzuei deika hasieran, Aseguru etxeen erantzunaren zain orain, luze joko du normaltasunerako bueltak. Nafar gobernuaren partetik Maria Txibite lehendakaria uholdeek kaltetutako 74 udalerrietako alkatekin bildu da, bideokonferentzia bidez eta hondamendiari aurre egiteko Nafarroako gobernuak dirulaguntzak bideratuko dituela jakinarazi die. Esperemos poder llevar al miércoles a la sesión de gobierno el expediente ya formal para hacer esa solicitud formal, aunque pues ya hemos tenido noticias de que, que seguramente el Consejo de Ministros apruebe a Navarra como decía antes, lo que se denominaba antes zona catastrófica. También hemos puesto a disposición de los ayuntamientos ya varias partidas presupuestarias a las que pueden acceder, bien sea a través del Plan de Infraestructuras Locales o bien sea también ayudas con el tema de seguros agrarios. Aldiz, ekonomia arloko lerroburuei iso greba eguna dute gaurkoa Bizkaiko zahar egoitzetako beharginek elak eta alabek grebarekin bat egitera ditu dituzte langileak patronalari presio egiteko hitzarmenaren negoziazioan, lan baldintza eta ratio hobeak, soldatak parekatzean eta kalitatezko zerbitzua eman ahal izateko baliabideak eskatzen dituzte sindikatuek, bakoitzak bere aldetik burutu dituzte protestak. Bi aldarrikapen argi ditugu, alde batetik ekiparazioa, langile publikoekin ekiparazioa eta ratio justo eta dignoen aldeko aldarrikapenak ditugu. Laritzak ehuneko gutxieneko zerbitzuak agindu ditu, beraz ez du errespetatu langileon grebarako eskubidea. Ostera hego mendebaldean dirako trenbide egitasmoa diru uztatzeko planak lehen
harria gainditu du Bordelen. Akitania Berria eskualdeko kontseiluak abenduaren 13an astelenarekin onartu baitu Bordele Tolosa eta Bordele Akize bideratutako diru zamak. Eskualde kontseiluak gehiengo zabal batez onartu du Bordeleko bere egoitzan dagokion 710 milioi euroko partidan. Bilkura hasi aurretik 200 bat pertsona mobilizatu dira bart eskualdeko kontseiluaren egoitzaren parean, ingurumenaren defentsan ari diren hainbat elkartek eta eskualdeko hainbat hautetxik deituta. Proiektuaren kalte ekologikoak eta kostu ekonomikoa salatu dituzte protestan. Ordea, Pirineo Atlantikoen departamentuko kontseiluan, pauen, abiadura handiko trenaren inguruko boza ostegunerako aurreikusia da. Baionan berriz, Euskal Elkargoko kontseilariek larun batean hartu beharko dute erabakia. Eta astearteko lerroburuekin bukatzeko nazioartean Kaledonia Berriko subiranistek hautsitzat jo dituzte Parisekin dituzten elkarrizketak datorren udaberrira arte eta adierazi dutenez hurrengo gobernuarekin hitz egingo dute. Dekolonizazio prozesuko 3. independentzia erreferendumaren biharamunean Kaledonia Berriko independentistek mezu argia helarazi dute. Ezer ez dela posible haien parte hartzerik gabe. Subiranisten ikuspuntutik igandean sustaturiko estrategia arrakastatsua izan da eta horrek eragin du galdeketaren emaitzek zileitasunik eta baliorik ez izatea. Ofizialki atzotik hasita trantsizio epe baten sartu da Kaledonia Berria eta Frantziako gobernuaren plana argia da. 2023ko ekainera arte independentisten, loyalisten eta Parisen arteko elkarrizketak egitea, Ozeaniako uhartediaren estatus berria definitze aldera. Astearteko lerroburuak horrela heldu diezaiegun bestelako gai batzuei. Gasteizen da Udane Arbeo kazetaria izan ere Legebiltzarrak urrats bat aurrera egin du Euskal Autonomia Erkidegoko datorren urteko aurrekontuak onartzeko bidean. PP Ciudadanosek, Elkarrekin Podemosek eta Voxek aurkezturiko osoko zuzenketak eztabaidatu eta bozkatu dituzte. Hain zuzen ere zer da erabaki dena Udanen? Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuei aurkeztutako osoko zuzenketak atzera bota ditu PSeren eta EAJaren gehiengoak. Bildurekin adostutako akordioari esker 9:30 hasi da ohiko osoko bilkura Pedro Azpiazu Ekonomia eta Ogasun Sailburuarekin eta jarraian banan aztertu eztabaidatu dituzte osoko zuzenketak. Oposizioaren ustez ez direlako Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak behar dituzten aurrekontuak. Bildurekin hainbat konpromiso eta 253 milioi euroko balioa duten aldaketak egin ostean iritsi da akordioa eta gaurko tramitea gaindituta abenduaren 23an onartuko ditu Legebiltzarrak datorren urterako aurrekontuak. Bestalde, hemengo Gasteizko aurrekontuei dagokienez, onartzeko aurrekontu horiek, onartzeko udalgobernuak eta Elkarrekin taldeak akordioa lortu dute. Gasteiz da EAEko hiriburu bakarra, PSek eta EAJak gehiengo osoa ez duen hiriburu bakarra eta 3. urtez jarraian talde morearekin lortutako akordioari esker onartuko dituzte diru kontuak eta beraz datorren 2022. urteko udal gobernuaren aurrekontu proiektua 411 milioi eurokoa izango da. Ordea ekologia eta ingurumenari lotuta hainbat dira Eusko Jaurlaritzak babestuta martxan jarri nahi diren proiektuak dirudienez, horiek hainbat ika-mika sortu dituzte, ezta? Eusko Jaurlaritzaren babesarekin martxan jarri nahi diren proiektuak besteak beste hondakinak kudeatzeko plantak edota parke eolikoak eta gainera horiekin aurrera egitea dakarren ingurumen administrazioaren legea zuk esan bezala pasaden astean onartu zuten Eusko Legebiltzarrean eta honekin horrek eragin zuzena izango du martxan jarri nahi diren proiektu horietan. Izan ere, udalek ezingo diote uko egin euren herrietan horrelako proiekturen bat ezartzeari. Gauzak horrela esaterako, Pilpilan da Bergara martxan jarri nahi duten pirolisi bidezko proiektua, planta oraindik Bergarako Larramendi industrialdean ezarrita ez dagoen arren, udalak adierazi du kalteak jada eragin dizkiola herriari
Izan ere, 200 langileko kooperatiba batek herritik alde egitea erabaki du. 200 langiletik gorako kooperatiba batek egoitza nagusia Bergaran duenak eta negozio handitzeko Larramendiko industrialdera joateko zenak Arrasatera joatea erabaki du Balogrinek pirolisi bidezko hondakin planta bat instalatu nahi baitu poligono berean. Larramendik bakarri industrial hondakinen tratamendurako planta Bergaran ezarri aurretik, honezkora eragindota kaltearri zaio. Eta gaineratu duenez enpresarekin harremanetan jarri ondoren arriskuri aurreikusten zuen, eta hori jakinarazita zien paper industriaren hondakinen tratamendurako plantaren inguruan aritu diren eragilei. Eusko Jaurlaritzari alderdi eta enpresei besteak beste, haien ekimenen kontuan izan zezaten. Orain ordea berandu da kooperatibak Arrasatera joango dela baieztatu baitu. Horrek eragingo du Bergaratik 200 lanpostu joatea. Ezin dugun hartu gure harri zen lanpostua galtzea eta Jaurlaritza eskatzen dotzagu aintzat hartu dizela enpleguan eragingo lukien kaltia. Hori ala Eusko Jaurlaritzak Balogrin Paper BC SL uste sortuko lituzken 15 lanpostuak herriko kooperatibako 200 horien gainetik jarri dituela salatu du Bergarako udalak. Eta nabarmendu du hondakinen planta Larramenden instalatzen bada ezin dela ziurtatu beste enpresa batzuk han instalatuko direnik. Udalak uste du Larramendiko poligonoa kondenatu dutela Eusko Jaurlaritzak eta bere menpeko den eta Larramendik kudeatzen duen Espri enpresa garapenerako euskal agentziak. Ehun ekonomikoa indartzea ezinbestekoa den une honetan, Espriren eskutik iritsi baita Balogrin Bergarara. Udala gaineratu du aurkeztutako proiektua arautegiaren kontrakoa izateaz gain hasieratik eragin dituela zalantzak herrien proiektu horrek ingurumenaren ikuspegitik. Eta nabarmendu du orain ziurtatu dela enplegua suntsitzeko bidere izan daitekeela. Horren aurrean udal gobernuak Jaurlaritzari eskatu dio aintzat har dezan enpleguan eragingo duen kaltea eta birpentsa dezala Balogrin Larramendin ezartzaren inguruan duen jarrera. Lanian gabiltz, baina ez dugu edozein modutan nahi berme batzuk. Badagakoak saioan iragan astean onartutako ingurumen administrazioaren legea izan dute hizpide. Mikel Otero Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea izan da bertan gaiaz berba egiteko eta antolamendurako legea aldatzea eta udalei hitzak entza leporatu dio Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuari. Honetan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zeuden hainbat lurralde, botere, oreka eta instituzioen arteko oreka desberdinak nolabait ere apurtzen direla, zuk esan dezun moduan, udalaren plangintza, hiri plangintza, proiektu interes goreneko proiektu azpian gelditzen direlako eta hortik aurrera hainbat proiektu ezin baden ziren egin udaleko hirigintzak horrela agintzen zuelako, hirigintza gainetik geldituko direla, ezta. Eta Gasteizko konexioarekin bukatzeko udan Eusko Jaurlaritzako Osasun Saileko agintariek Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean egin duten agerraldi batean jakinarazi duten, eutanasiaren legea ezartzeko prozedurak zertan diren Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, zer gehiago dakigu. Ekaina sartu zen indarrean eta ordutik Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 34 eutanasia eskaera egin dituztela jakinarazi du Osasun Sailak eta dagoeneko 13 pertsonari eman diotela hiltzeko laguntza medikoa. 8 paziente eutanasia egin aurretik hil dira eskaera egin zutenerako egoera larrian baitzeuden 12 eskaera aztertzeko prozeduran daude une honetan eta pertsona bakar bati eman diote ezezko erantzuna. Jarraian entzun dezagun Gotzone Sagardui Osasun Sailburua. Lege hau aldi berean eskubide berri batean eta osasun zerbitzu berri batean gauzatzen da. Indarrean sartzeak pertsona askoren nahia beteaz gain, gizarte osoaren aldetik interes handia piztu du. Eta legearen objektoren erregistroan 188 profesional sartu dira. 156 mediku, 29 erizain eta 3 psikologo kliniko. Bestaldetik aipatu dugu lerroburuetan ere greba eguna dute gaurkoa Bizkaiko zahar egoitzetako beharginek elak eta labek grebarekin bat egitera ditu dituzte langileak, patronalari presio egiteko hitzarmenaren negoziazioan. Sindikatu bakoitzak bere aldetik egin du protestarako deia esaterako, labek elkarretaratzea egin du goizean Bizkaiko batzar nagusien atarian bertan izan da Aiara Deurreta kazetarian. Greba eguna dute gaur Bizkaiko zahar etxetako langileek eta labek elkarretaratzea egin du goizean Bizkaiko batzar nagusien atarian. Zahar etxetako beharginak lan hitzarmena negoziatzen ari dira.
Tartean, lan baldintzak langile publikoekin parekatzeko eta ratio gizatiarragoak ezartzeko. Baina patronalarekin negoziazioa blokeatuta dagoela jakitera eman du Eskondriaz Labeko kideak. Gaur greba ditu dugu Bizkaiko sare egoitzetan, patronalarekin negoziazioa guztiz blokeatuta dagoelako, bi aldarrikapen argi ditugu, alde batetik ekiparazioa, langile publikoekin ekiparazioa eta ratio justo eta dignoen aldeko aldarrikapenak ditugu. Lan baldintza eta ratio hobeak, soldatak parekatzea eta kalitatezko zerbitzua eman ahal izateko baliabideak eskatzen dituzte. Eta greba egun zein mobilizazio gehiago egingo dituztela adierazi du Labeko kideak. Mobilizatzen jarraituko dugu, baina ikusiko dugu zestan otoki dugun aurrean, baina gu aurrera jarraituko dugu, ez bakarri grebekin, baizik eta mobilizazioekin, eta borroka molde eta beste kontuekin arituko gara. Gaurkoa greba eguna da zahar-etxetako beharginentzat, baina Eusko Jaurlaritzak ehuneko gutxieneko zerbitzuak ezarri dituela adierazi du Labek. Ela sindikatuak berriz prekarietatearen gutunak banatu ditu Bilboko Foru Jauregiaren aurrean bertan beharginek eskatu dute besteak beste lehen egunetik langileak ordezkatzea eta lanaldi osoko kontratuak eskaintzea. Ela sindikatuak Bizkaiko zahar-etxetako grebarekin bat egitera deitu du eta prekaritatearen gutunak banatu ditu Bilboko Foru Jauregiaren aurrean. Lehen egunetik langileak ordezkatzea, lanaldi osoko kontratuak eskaintzea eta soldata zein lan baldintza duinak eskatzen dute beharginek. Gainera, Elak eredu aldaketa bermatzen duen lan hitzarmenaren alde borrokatzen duela azaldu du Irune Zerezo Elako ordezkariak. Elak ereduaren aldaketaren alde egiten duen hitzarmena defendatzen du, non ratioaren hobekuntza, zerbitzuaren publifikazioa eta lan baldintzen hobekuntza horren ardatz izango diren. Pasaden abenduaren 9an Eusko Jaurlaritzarekin bildu zen sindikatua, lantzailak grebarako eskubidea errespetatzea eskatzeko, baina lakuak gutxieneko ehuneko zerbitzuak ezarri dituela salatu du Elako kideak, eta horrela 5.000 langileen grebarako eskubidea urratu duela. Jaurlaritzak ehuneko gutxieneko zerbitzuak agindu ditu, beraz ez du errespetatu langileon grebarako eskubidea. Honekin lortu nahi dutena ereduaren gabeziak kalera ez ateratzea da eta negozioari eta privatizazioari lehentasuna ematea lortu nahi dute. Sindikatuak premiazkotzat jo du hitzarmen kolektiboa berritzea eta zaintza eredua errotik aldatzea. Eta Elak iragarri du greba egun gehiago egingo direla datozen hilabeteetan. Eta bere esku dagoen guztia egingo duela patronalak, Bizkaiko Foru Aldundia eta lantzaila behartuta egon daitezen erabaki bidezkoagoak eta orekatuagoak hartzeko. Eta gaizadatuta politika arlora helduta, Fernando Grande Marlaska Espainiako gobernuko barne ministroak, Pilar Alegria hezkuntza ministroak eta Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariak bat aurkeztu dituzte memoria eta terrorismoaren prebentziorako 7 unitate didaktikoak. Grande Marlaskaren hitzetan unitate didaktiko horietan terrorismoa zoroar hitz egiten bada ere, etaren indarkerian azpimarra egiten da eta horregatik egin dute aurkezpena Nafarroan. Besteak beste unitate horretan azaltzen denez, terrorismoaren ezaugarrien artean daude indarkeria klandestinoa edo modu sekretuan jardutea. Izu giroa eragitea, helburu politikoak inposatu nahi izatea eta eragin propagandistikoa izatea. Hala DBH-ko ikaslei aipatzen zaie terrorismoak maila ezberdinean eragin duela inguruko herrialdeetan
eta Espainian ideologia desberdinetako erakunde terroristek jardun dutela. Nazionalista erradikalak, jihadistak, ultraeskuinan eta ezker muturra. Ez da gal aipatzen den hitzaurre horretan, baiketa bati buruzko informazioa bilatzea eskatzen zaie ikaslei, baina batxilergoko bigarren mailako ikasleentzat ere izen bereko unitate didaktiko bat dago. Terrorismoa Espainian datu gehiago emateaz gain, diferentzia esanguratsu batzuk daude. Adibidez, indarkeria erabili duten talden artean aurretik aipatutako ez gain, gal ere erantsi dute honetan ondoko moduan definitzen dutelarik. Galen kasua estatu demokratiko batean ezin zurituzkoa, ez dator bat ultraideologiarekin, antiterrorismo mota bidegabeko eta parapolizial bat izan zen, ustez borrokatzen zituzten haien metodo terrorista berak erabili zituena. 27 pertsona erail zituzten 1993 eta 1997 artean. Atzoko ekitaldian behin eta berriz errepikatu zuten belaunaldi gazteek gertatutakoaren ezagutza izan behar dutela. Horri buruz urrian Nafarroako gobernuak bigarren hezkuntzako 1156 ikasleri egindako inkesta baten emaitza ezagutarazi zuten ere. Inkesta horrek agerian uzten zuen gehiengo handi batek ez duela etaren eta galen berririk eta txibitek azaldu legez kezkatuta daude emaitzekin ez dutelako Miguel Angel Blancoren atentatuaren berri eta ehuneko 26 inguruk ez duelako gaizki ikusten motivazio politikoko indarkeria. Txibiteren arabera horrek ikusarazi egin die unitate horiek erabiltzeko beharra. Consideramos un material necesario que se une a otras iniciativas que también estamos desarrollando en nuestras aulas. Que el terrorismo, la historia, lo que es, lo que implica, lo que fue, esté en las aulas es imprescindible para construir una sociedad plenamente democrática. Por eso, ese testimonio personal está también en las aulas en nuestra comunidad, porque la labor didáctica cobra más sentido, si cabe, con la historia contada en primera persona. Bada eguerdiko magazinean terrorismoari buruzko unitate didaktiko hauek izan ditugu mintzagai, Taxio Arrizabalaga Egiarizor Fundazioko kidearekin alaxe baloratu du berak egitasmoa. Tamalez, Eusko Jaurlaritzak orain urte batzuk aurkeztu zuen eren unitate didaktikoari egin genion kritika berdina egin beharran gaude momentu honetan, ezta? Uste dugu horrelako ekimenak oso baliagarriak izan badirela, baina tamalez ikuspegi partzial bat eta errealitatearen parte oso bat eta urratu dian eskubide urraketa guztiak aintzat hartzen ez dituzten unitate didaktikoak eta planteamenduak uste dugu bizikidetzaren kontrako erasolarri bat bilakatu daitezkela eta errealitatearen eta urratutako eskubideen bisio partzial bat bakarrik eskaintzen duten ekimenak tamalez usten dugu gehiago erantzuten diotela errelatoaren batalla deitzen zaion horri ezta gertatutakoaren inguruko ikuskera konkretu baten inguruko ideia baten defensei ez eta ez horren beste ez beste balore didaktikoago batzuei. Kataluniara jauzi eginda berriz hautsagarrotu ditu auzitegi nagusiak Canet de Marreko eskola bati ezarritako neurriak lehen hezkuntzako klase batean orduen ehuneko 25 gazteleraz ematera behartu du epaileak klase horretako familia batek egindako eskaeraren inguruan erabaki irmoa hartu bitartean. Familiak klasen erdia gazteleraz jasotzea nahi du. Ordea gainerako klasekiden senideak eta Kataluniako eragile ugari erabakiaren kontra azaldu dira. Kataluniako auzitegi nagusiak eskolen ehuneko 25 gazteleraz ematera behartu du Canet de Marreko Turó del Drac eskolako klase batean. Kautelazko neurri hori ezarri dio epaileak eskolari lehen hezkuntzako 5. mailako ikasle bakar baten familiak egindako eskaeraren ostean. Familiak klaseen erdia gazteleraz jasotzea eskatu dio zentroari, eta erabaki irmoa hartu bitartean ehuneko 25 ezarri du epaileak. Ikastetxeko zuzendaritza egin du neurria betetzearen arduradun eta zentroko gainerako erabiltzaileen familiek Generalitateko gobernuari katalanaren murgiltzea babestu dezan exigitu diote egunetan. Protestara deitu dute ikasle sindikatuek eta arekin egin dute bat familiek eta Kataluniako hainbat politikarik. Bien bitartean Per Aragonesen gobernuak azaldu du neurria bete beharrekoa dela eta ezin duela epaiaren kontra ezer egin.
Junts per Katalunia alderdiak eskatu du aldiz, zentroaren ardura hezkuntza kontseilari González Cambraik berak hartzeko zuzenean, ikastetxeko zuzendaritza babesteko. Eragileek azaldu dutenez ez da 25% hori exigitzen duen legerik ez Katalunian ez da Espainiako estatuan ere. Aldiz, ez da lehen aldia, epaileek horrelako erabakiak hartzen dituztela. 2005-etik 100 bat salaketa egin dituzte beste hainbat familiek gazteleraren presentzia areagotzeko euren seme-alaben eskoletan. Eta 2014-tik hona 20 bat ikastetxek ezarri behar izan dute hori epaileek ezarrita salaketa jarri duen familiaren klasean. Kulturarloan ordea, iritzi publikoa astindu du Veronika Forqué aktorearen heriotzak ikerketen arabera bere buruaz beste egin du aktore madrildarrak eta horrek erdigunera ekarri du osasun mentalaren gaia. Arazoari eskaintzen zaion arreta txikia salatu dute Forquéren lankideek eta sare sozialetako hainbat erabiltzaileek. Osasun mentala eztabaidaren erdira ekarri duen gertaera lazgarri batek astindu du iritzi publikoa azken orduetan. Veronika Forqué aktore madrildarrak bere buruaz beste egin duela jakinda astelenean, eta gertakariak erreakzio andana eragin du sareetan zein komunikabideetan. Pertsonaia publikoa izateak eragindako presioaren menpe bizi izan den zerrenda luze bateko azken biktima izan da Forqué askoren ustez. Eta osasun mentalari, gizarteak zein osasungintza publikoak ematen dioten arreta eskasa azaleratu du gaiak. Bere ibilbidean, publikoki esan zuen aktoreak behin baino gehiagotan depresioak jota zegoela, uste baino ohikoagoa den gaitza azaleratuz. Bere azken telebista agerraldian ere aitortu zuen ez zegoela ondo, eta azken orduetan salatu denez, Televisión Española kate publikoak bere ezegonkortasuna baliatu zuen audientziak igotzeko. Horrek, kritika eta irain uholdea eragin zion aktoreari bere sare sozialetan. Mezugotan, bere egoera emozionalagatik iraindu izan dute hainbat ikuslek. Horiek horrela, gaiaren inguruko hausnarketa sakona eskatu dute sare sozialetako hainbat erabiltzaileek eta Forquéren lankide horiek. Willy Toledo aktorea bera kritiko agertu da Espainiako kati publikoarekin esaterako. Zinema eta antzerkiak aktore erraldoia galdu du Forquéren heriotzarekin. Hamarnaka film, antzezlan eta telebista saioetan egin du lan 70ko hamarkadatik. Eta besteak beste, Fernando Trueba, Pedro Almodóvar edota Fernando Colomo zuzendariekin aritu da horietako batzuetan. 4 Goya sari irabazita, gala horretan aintzatespen gehien jaso dituen emakumea da Forqué. Eta Feroz, San Jordi eta Max sarietan ere izan da irabazle, beste askoren artean. Bada gauzak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, izadi txikiak abestiarekin utziko zaituztegu izan ere urtarrilean, izadi 3 urte beteko ditu eta gurasoen gandik aldenduko dute espetxetik ataraz. Besterik ez, gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Gure azala dute lehenengo jertzea, gure berso artean lehenengo etxea, herri bat